nola bihurtu logotipo Bretxak Donostiarentzat duen balioa. Bretxak 150 urte baino gehiagoko historia du, eta iragana, oraina eta etorkizuna da. Ondarea, kalitatea, garapena, kultura eta aukera da. Belaunaldiz belaunaldi ehunduz eta egituratuz joan den elkartruk egunea, bere esentzia definitzen duen espazioa. Gorantz begiratuz gero, bi eraikinek, erdiko plaza batek eta inguruko kaleek beren nortasuna eraikitzen dutela ikusiko dugu. Bretxak pertsonak eta aukerak konektatzen ditu. Lan partekatua da, komunitatea sortzen duena. Jarduera ekonomikoa, prestakuntza, enplegua eta etorkizuna sortzen dituena, identitate propioarekin. Bretxa, kultura, produktua eta talentua da.